Bideo honetan zirkuluaren azalera eta zirkuluaren bi sekzio ezberdinen azaleren kalkuluen adibideak ikusiko ditugu. Zirkuluaren azalera kalkulatzeko pi balioa eta erradioa edo diametroa behar ditugu. Azalera, pi balioa bider diametroa edo berdina dena radioa ber bi eginez kalkulatuko da. Erradioa 5 balio duen zirkulo batean, azalera pi bider 5 ber bi izango da. Gogoratu pi 3,1416 dela. Zirkulo batean figura ezberdinak daude. Zentratuko gea sektore zirkularraren kalkuloan eta koroa zirkularraren azaleraren kalkuloan. Sektore zirkularraren azalera 360 graduko zirkunferentzia baten parte bat da. Orduan, kalkuloaren ideia izango da hartutako sektore horren anguloekin biderkatzea eta hori zati 360 egitea buelta osoaren balioa izango litzatekeena. Formulan hau mantentzen da eta hemen sektoreak izango dituen graduak jarriko ditugu, zati buelta osoak lituzkeenak. Kasu honetan, angelua 85 gradukoa izanik eta radioa 3 gradukoa, balio hauek formulan ordezkatuz, hau radioaren balioa eta hau angeluena. Beraz, zati honen azalera, eragiketa hauek eginez lortzen da. Koroa zirkularraren azalari dagokionez, berdina izango litzateke lehenbizi zirkulo handiaren azalera kalkulatzea, gero txikiarena kalkulatzea eta bien arteko kenketa egitea. Formulan pauso hori aurreztu egiten da eta radioen arteko kenketa burutzen da. Radio handia, zirkunferentzia handiari dagokiona, radio txikia, zirkunferentzia zirkulo txikiari dagokiona. Beraz, azalera, 100 ken 36ren balioa pirekin biderkatuta lortutakoa izango da.